Gaur elkarrizketa egitera etorri gara. Osasunari buruz esango dizkizuegu galdera batzuk. Jon hasiko da galderak esaten. Zuek kirola egiten alduzue? Bai, nik txikitatik jolasten un rubin, gero utzen un pixkat rubi eta futbolekin hasi nintzen. Eta guain berriz rubin hasi naiz eta denbora hortan bitarten baita golfa indet. Eta nik txikita futbolen maite hiltzen nintzen, baina gaur, orain, saskibaloia gehien bat ditet. Eta zergatik egiten da zuek kirola? Bueno, hasteko nahi asko gustatzen zait kirola egitea, eta baita osasuntsu mantentzeko bide egokioa da. Nahi baita xeik esan donakin ados nau, eta kirola egitea osasuntsu da, eta gustatzen zaionak praktikatzeko. Eta gehiena ze kirol egiten dezute? Nik bain bi kirolak iteitu, zea berdinen, kantidade berdinen. Asten bi edo 3 aldiz praktikatzen dut kirol bakoitza. Eta nire saskialoia asten 3 aldiz edo 3 aldiz entrenatzet, eta saskialoia niretzen ez. Eta zuen uste zein onura ekartzeio kirola egite gorputzari? Hasteko laguntzen dizu osasuntsu egoten, eta gero baita laguntzen dizu baita kirola egiten entzuatzenen zure gorputza osasuntsu mantentzen, eta iaia txiki-txikitatik hasten za kirola egiten, iaia bizitza guztiako laguntzen dizu osasuntsu mantentzen. Azkenen hori da, laguntzen dizula mantentzen zure gorputze. Xabik esan duen azapate baita aipatuko nuke kirola egiten dugunak edo egiten duela talden, ez bakarka edo gara lagun talde bat, eta lagunen artean egiten deula. Eta zuen uste ez elikadura egokia jaten duzue? Bueno, nahiz eta batzutan ez da horren egokie goxokik eta hola jatea, edo gozarik askotan ez die oso sasuntzuk, baina azkenen iaia beti kirola egiten izan bitarten laguntzen dizu, jate ezunerekin batea laguntzen dizu osasuntsu jaten eta ondo jaten gorputzantzat. Ni eta xeik esan donakin ados nau, ondo jatea importantea da, eta baita gero gotxokin baten bat jan edo, ez dakit, gehien bat ondo jatea importantea da. Bueno, nik initune galderak eta guain Julenek ingo ez dituzue beste galderatzuk. Zein da zuen janari gustukoena? Nahi, janari osasuntzuk eta ezki gustatzen, baina jamarrai eta gehien gustatzen zaitenak txokolate tarta, postre on batzuk. Nahi pasta, gehien pasta, makarroiak, espagetik, pizza. Ze janari aholkatuko zenuke kirola egiteko onena edo? Kirola egiteko beti ona daiola karbohidratok hartzeko pasta eta pasta espagetik jokin nahi gustatzen zaiona, horretan ona izango zen. Horrek laguntzen dizu baita kirola egiteako energia asko ukitzen, eta gero baita gozaltzen daola fruta jatea ona, egunen zehar generalen. Zenbat karbohidrato ematen ditu frutak edo? Karbohidrato gehien bat pastak ematen ditu eta egunen ez da oso seguro, baina uste 2000 egola ondo litzatekeela jatea. Eta baita vitaminak edo hartza mineralak ona, zati baita frutak ur asko dauke eta gude gorputzetan importantea da. Gutxienez 8 ordu egiten alduzuelo? Bai, 8 baino gehiago normalen, eta 8 baino gehiago. Gutxi gora bera zenbat? Segun gauetan zer dagoen, kontrola balin bada ere gelditzen za pixkat ikasten, bestela astearte o asteazken balin bada futbola ikustezu pixkat, segun azkenen, baina 8 ordu baino gutxigo oso gutxitan. Hau izan da guztia. Gustatu alzaizue? Bai, niri gustatu zait,
Osa, gustatzen zait olako gauzetan parte hartzea. Ni baita gustatzen zaiz, hola, umeek ikaste dute baita, kirola bakarrik ez dela praktikatzea, baita gero osasunerako nahala. Bueno, azkeneko galdera, kirola egiten segitzeko beti segituko alduzu kirola egiten? Bai, bueno, nik Rubin aldeten guztietan saiatzen naiz entrenatzen da, pentsatzen bueno, golfantzat ez da oso natzen, lesiok eta hola, errez lesionatzen zara Rubin, baina nik pentsatzen aldeten guztietan bi kirolak saiatuko naizela egiten. Eta ni saskialoia aldanen, gero ikasketak daren edo, saiako naiz baita saskialoien ibiltzen edo. Eskerrik asko etortzeagatik. Espero dut zuek gustatzea parte hartzea guri gustatu zaigun bezala. Eta elkarrizketa nahi badezute ikusi, hemendik egun batzuta lezute sartu ordenagailutan ikastola.info eta horra gertuko da elkarrizketa hau. Kaixo, gu elkarrizketa bat egitera etorri gara. Osasunari buruz egingo dizuegu galderak. Jaion hasiko da galderak egiten. Zuek kirola egiten alduzue? Bai, nik bai. Baita. Eta zergatik egiten dezute? Gustoko auketzelako. Ta lagunekin denbora pasatzeko eta hola. Bai, ni baita eta gaina osasungarri da kirola egitea. Bai, gustatzen zaitelako eta ondo sentitzen naizelako kirola egin. Ta gehiena ze kirol egiten dezute? Saskibaloia. Atletismoa. Eta zuentzat zein onura ekartzen dio kirola egitea gorputzari? Forma mantetzea laguntza dizu. Bai, eta errendimendu handitzea. Baita, berdin. Lagunek iteaz gain gero ondo sentitzen zea kirola egin da gero eta osasungarria da. Eta zergatik egiten dezute kirola? Gustatzen zaitelako lagunek egiteko eta ondo pasatzeko. Nola baita osasungarri da eta berdin. Lagunek egiteko eta osasungarri dalako. Ta zuen uste zuek elikadura egokia jaten dezute? Bai, litxarkeri batzuk noiz behinka baina bestela, osasuntxu. Bai, hoi da. Denetik. Bai, gehienetan bai. Bai, denetik jaten dut eta hoi da garrantzitsuna. Oain jurenekin goizkizue beste galderatzuk. Zuen uste ze kombina jatea kirola egiteko? Proteinak edo pasta eta ogie. Baita oso garrantzitsuela aurra asko edatea. Kirolen aurretik indarra emango zuten gauzak, karbohidratok eta hola. Bai, esan dutena, karbohidratok pasta eta hola eta baita hidratauta ondo egotea garrantzitsua da. Ematen du karbohidratu asko? Pastak. Ogie baita oso garrantzitsua da. Arroza baita hor pastan sartu. Da garrantzitsua baita potasioa eta horregatik platanoa asko jan barra da. Ze kirol da osona osasuntxu egoteko? Nire ustez zen kirol da osasuntxu eta inbarraukezu zuri benetan gustatzen zaizun bat eta hor landu. Osasuntxu da kirola itea, ez sofan eseita batea, eta gero ja nahi dezun kirola indaikezu. Bai, hori da, iguala. Esan duten berdin. Bueno, hau izan da gustatu alzaizue? Bai. Eskerrik asko etortzeagatik, eta nahi badezute elkarrizketa hau ikusi, hemendik egun batzuta ikastola.info sartu eta horra gertuko da elkarrizketa. Eskerrik asko.